Euskaldun zar bat bezala sentitzera etorri naiz alkizara. Nik, Juan Martín naiz. Sí, Juan Martín naiz. Ze kasualitatea. Ni Isabel naiz. Ongi etorri baserrira. Honek, motx-motxareztan, Ez dute zer ulertzen. Que los aranguren hablan más errau. Ete joan da? Ez. Bai. Aranguren tarra gaituko. Eguno, zuen irakasle izango naiz. Hasieran pixkat urduri jartzen eitzen txortan jartzean. Txortan? Txortan jartzean. Txortan jarri. Amorioa gertzen da. Krema emango jazu bizkarren. Juan Martín horrez, bizkarren. Ez bakizu. Izterra, estarria, bizkarra, estarria. Tonto, baino zapla. Zaizkizun kilimak bihotzean. Hor nengoen, bere alabarekin amets egiteko deseatzen, eta monarekin amets gaiztua izateko beldurrez. Rokero batek ez dik abesten. Rokero batek ahotsa jartzen zio. Satani! A lo loco! A ojo! Ameriketako musikaletan protagonistak hil baino lehen denak kontatzeko denbora dauka. Beraz oroitu bizitza honetan garrantzitsuena, funtsezko eraino zaztu behar duguna. Torri, bidea erakutsiko izut, Juan Martín.